Herriko elkarte batekin lanean ari gara, Malmasingo lagunen elkartearekin, eta elkartearen asmoa beti izan da Arrigorriagako ondare elementuak babestea eta ikertzea eta abar. Hori kontuan hartuta beti izan dugu irizpide Abritxikatako Doneperi ermita. Normalean Bizkaia mailan edo badakigu horrelako ermitak oso interesgarriak dira, gainera ermita hau, baseliza hau, ziur aski Bizkaiako zaharrenetariko bat izango dela. Beraz, orain dela 3 urte edo hasi ginen ja lanean, lehenengo eta behin ibili ginen proiektu bat garatu genuen, non parte hartu zuten bai Arrigorriagako udalak, Rezola Zementoak, be bai EHU UPV, Euskal Herriko Unibertsitateak eta elkarteak. Hasieran lehenengo fase horretan bakarrik egin genuen prospekzio batzuk, ibili ginen georradar batekin hemen, justu ermitaren ondoan eta barruen, ikusteko aber ze aztarnak egongo liratekeen edo ea posiblea zen aurkitzea zerbait. 2023an hasi gara ja lanean bigarren fase horretan, eta fase honetan egin duguna izan da beste prospekzio bat beheko lautada horretan, pixka bat garatzeko aber printzipioz pentsatzen dugun herrixka edo antzinako herrixka egon liteke justu hantxe. Planteatu genuen bi zundaketa, hegoaldean daukagun zundaketa, nabaritzen dira hilobi desberdinak eta gainera oso ondo kokatuta kaleetan eta abar, eta horrek adierazten du oso zaharrak direla. Agertzen dira zurrak eta material nahiko interesgarria. Zeramika batzuk ditugu nahiko interesgarria, batez ere erromatarko garaiak. Iparraldean topatu dugu bai hilobi desberdinak eta kontserbazioaren aldetik nahiko ondo daude, eta hori sorpresa da, sorpresa handia izan da taldearentzat, eta be bai poste zulo batzuk. Eta poste zulo edo zutoin zulo horiek oso importanteak dira guretzat, azken finean adierazten dira hemen ziur aski egon zela herrixka edo antzinako etxola, bai, erdi aroan edo. Kronologiari dagokionez, pentsatzen ari gara, erraz mugitu ahal gara bosgarren, seigarren, zazpigarren mendean. Arrigorriaga azken bolada hontan ez da, pentsatzen dugu ez dagoela ezer, ondareari buruz hitz egiten badugu, eta momentu honetan konturatu gara, potentzial arkeologiko nahiko interesgarria duela herriak.